Gipuzkoako Foru Aldundiak Gu jatorri anitz herri bat dokumentala aurkeztu du gaur goizean. Juanba Berasategi zinegilearen azken lana da, aisialditik harago doana. Hain zuzen, aniztasunaren inguruan erantzunik emanez eta hausnarketa uzten du zabalik. Egin nahi dugu ere jaso, ez? Osatu, lehenengo urratsa da eta poliki-poliki lan honek sortarazten dituen ideiak, hausnarketak edo plantamenduak ere jaso eta poliki-poliki ere hori guztia lan honetan txertatuz jun, besterik ez? Honela, aniztasuna kohesiorako elementu izan dadin nahi du Aldundiak. Hau da, aniztasuna balore positiboa izanik, aberasgarria izanik, elkar bizitzarako elementu bilakatu nahi dute. Berasategik adierazi duenez, asko ikasi du dokumental hau egiten. Atzerritarren bizipen eta adierazpenak jasotzearekin batera, bertakoenak ere bildu ditu. Gauza garbi geratu zait. Aniztasuna ez da oztopoa elkar bizitzarako. Gogoetarako tresna beraz, urriaren 8an estreinatuko da Donostiako Antzokizarrean, eta ostean herriz herri ibiliko da.